Gaur hiru tokatzen da, irakaskuntza, diseinu, unibertsala, barkatu. Eta orain, utziko zaituzte, Asier Astigarraga zelaiarekin, bera hizkuntza irakaslea da, hainbat ikastetxetan zuzendari bezala aritutakoa, eta gai honetaz asko dakina. Digitalizazioaren esparru honetan ezinbestekoa dela halako ikuspegi batzuk edo halako geruza batzuk jartzea, ezta? Orduan, iduren ikuspegi hau edo iduren geruza hau gure lehenengo aipamen izatea, nik egizan oso egoki ikusten dut. Eta, orduan hasiko gara, sartuko gara bat, gaurko jardueraren muinean sartuko gara. Goratu 6 alderdi landu beharko ditugula, 6 alderdien lanketa honen ondorioz jasoko ditugu gainera akreditazio batzuk, eta hor kolore urdinez edo azulez, 5. atal horretan daukazue ikasleak zelan ahaldun du, ikasleak nola ahaldun du. Bete-betean dago lotuta gaurko gaia, iduren gai hau, 5. atal horrekin. Orduan, hau ezautuko duzuia dagoeneko, Europatik datorkigun DIRCOM-PEDU edo irakaslearen jardunarekin ikastetxean lotuta dagoen DIRCOM-PEDU eredua da. Esparru honetan azpiatalak edo zeintzu diran, batetik irisgarritasunarekin eta inklusioarekin lotutako elementuak. Beste alde batetik, ikasketaren, ikaskuntzaren, irakaskuntzaren desberdintzia eta personalizazioa. Ikasleen konpromiso aktiboa zelan eragin ere, akreditatu edo nolabait eragin beharko dugun esparru bada. Eta azkenik, eta hau da berritasun esaterako, urrian jaso genuen berritasun bat, urrutiko ikaskuntzarekin edo deitu nahi duzuen bezala blended learning edo ikaskuntza hibridoa edo mistoa nahi duzuen bezala deitu. Eta hau bete-betean uste dugu lotuta egongo dela pandemia girotik datorren beharrekin. Esparru horretan ere urrutikotasunean edo guk distantzian irakasle moduan egin beharreko lan horretan ere gure urratsak adierazi beharko ditugu eta baieztatu egin beharko ditugu eskatzen jakun formatuan. Banan joan da, konturatuko zarienez, gehienok edo askok ibilbide hau eginda edo erdi eginda daukagu. Zein esparrutan edo zein ataletan daukartan nik egin beharreko edo bete beharreko lanketa bat, ezta? Batetik teknologia digitalak hautatu eta erabili egin beharko dugu, gai izan beharko dugu hautatzeko, gure ikasketaren diseinuetarako. Eta diseinu hauek egiten ditugunean, buruan eduki beharko ditugu beti, aurrikusi egin beharko ditugu beti, ikaskuntza jarduera inklusiboak. Eta baliabide eskuragarriak. Zelan garatu gure ikasleen beharren eta gaitasunen arabera. Eta nahi baduzue, ikasle bakoitzaren beharren eta ikasle bakoitzaren gaitasunen arabera. Hau ikusiko duzunez, bete-betean da, idu. Bigarrenez, hainbat teknologia digital erabili beharko dugu edo erabiltzen dugula ziurtatu behar dugu, bai irakaskuntzan eta bai ikaskuntzan banakako beharretara egokitzeko. Hirugarrenez, erakutsi beharko dugu teknologia digitalak hautatzeko eta erabiltzeko gai garela. Hau da, ez bakarrik ezagutzen ditut edo noizean behin erabiltzen ditut, baizik eta modu konsientean hautatu egiten ditugu. Zertarako, ikasketa diseinuetan ikasleen
parte hartze aktiboa sustatzeko. Eta bai, banaka lanean ari denean, zein taldeka, eta hori importantea da, taldekako eredu horretan. Lau, erabili beharko ditugu baita tresnak eta plataforma digitalak. Zertarako urrutiko planteamenduak egiteko, ez modu sinkronikoan eta ikasgelan bertan, baizik eta modu diferituan duzue, eta ikastetxetik etxera, etxetik ikastetxera, edo, hau esan, markoaren arabera, hemen dituzu apurtxo bat, zer izan daiteke erabilera horren indizea, hor daukazue, irisgarritasuna eta inklusioan, jakin beharko dugu tresna digital desberdinak integratzen, helburuaren arabera, diseinua, egitura eta hizkuntzak ere eskuragarriago egiten, egokitzen. Personalizazioaren esparruan, autogidatutako ikaskuntza hori sustatu, gaur egun ditugun tresna bitartez, hor dituzuen jardueretako reproduzio zerrendak, sortu, praktika, jarduera desberdinduak garatu. Ikasleen konpromiso aktiboa zelan erakutsiko dugu, wikia, ez dakite gogoan dituzuen, gari batean badan osatu ginen wiki egiten filosofia horrekin, eredu partekatuak, kolaboratiboak, ikuspegi kooperatibotik egindako jarduera horrek. Eta azkenik, urrutiko ikaskuntzaren mundu honetan edo eredu hibriduan, hasia gara danok, baina bideen bitartez gauzatxoak egiten, sare sozialak hor ditugu, hasia gara, baina gehiago integratu beharko ditugu ere gure jardunetan, edo ikasleek eta irakasleen artean ditugun harremanetan, edo gure proiektuen bitartez eratutako produktuetan, ikasketako baliabideak sortzen eta hasi beharko dugu. Gure akreditazio horretan edo gure digitalizazioaren esparru honetako gaietan erakutsi beharko duguna. Eta